Ez da kontzertu bat, ez da kontzertu bat. Da marrazki eventu bat, bai. Eurak biluzik dauz, ze da anatomizia marrazteko, eta orduan berak dauze posatzen, 10 minututan posea aldatzen dabe. Dira neska eta mutil bat, orduan igual bai dauz pose batzuk luzetsuagoak izango dira zenak, baina hori eurak ikusi behar dabe, ze dira profesionalak, ez? Osea, nik klasietan bai esateot, pose hau aldatu orain, o mantendu pose hau denbora gehiago, ze juten naiz begiratzen zelan doia zen marrazkiak, eta orduan gehiago gutxiago eukitzia modeloa pose batean, batzutan komeni da, baina zelan hau oso librea dan, eta ez dago oso strukturauta, baizik eta dala pizka bat espontaneoagoa, bosetoa gehien bat izango da, marrazki perfecto bat izan baino, eta hori, nik uste dut 10-15 minutuko poseak izango dira zela, eta eurak dira protagonistak, ze eureri marraztu dira jakoen. Ni maiteri hori esaten notzan, ez? Berantzat politxa izan leikela lan hau, ze ez da kontzertu bat ematia, esan dudan bezala, baizik eta dela akompainamentu bat egitea. Orduan, dago bigarren postu batian, pose hoieri laguntzen, ez? Orduan, gauza niretzat interesgarria da. Ni musikalaria isa ez naiz, baina uste dut politxa izan leikela berantzat. Eta, de hecho, hitz egiten berakin, esaten zuztan, ez dut inoizein, eta gogua dakat egiteko. Hombre, lan hau oso zaila da, osea, marraztia modeloak ez da erresa. Baina, eventu honetan ez ditugu besteen marrazkiak begiratzen eta juzio bat egiten. Orduan, umiak bebai jun leikez, danetikan jun leike, librea da. Eta nahi badau norbaitek ez marraztu, bebai egon leike hor musiki entzuten eta modeloak begiratzen, ze gainera pose oso politxak ipintzen dituzte, ez? Behin sartzen gara zena hor eta ambientia formatzen danean, gauza hauek desagertu egiten dira zela. Osea, ez doia la pertsona bat begiratzera zera marrazten duen batek, o pertsona bat biluzik ikustera. Ez doia hortara, ze ambientiak ambiente artistiko bat egiten da. Eta orduan bakoitza bere lana egiten du, eta ez da kakontuan albokoak zer egiten ari dagoen. Hasieran esan genduen inskripzio bat eitzia eta hola, baina, ara jun eta aber betetzen den. Hori da gure esperantza. Espero dut jendeak baloratzia eta diru pizkat ipintzia. Ze diruak azkenian balore bat ematen dugu. Zapatuan, 7 erdietan. 2 orduko sesio bat izango da, eta deskantzutxo bat egongo da, de un cuarto de hora holan, eta 9 erdiak arte, bai. Bai. Eta gero gaineran eran leikezu zerbezatxo bat, marrazten duzun bitxartian, pintxo bat jan, en fin, dala taberna baten egongo bazinan bezala. Baina modeluekin marrazteko aukeriakin.